Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abuztuak 22, osteguna bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Eneko Bernaldo de Quiros izango dugu. Enekok Euskal Napar abizenen jatorria aztertzen du eta gero Instagram kontu batean publikatu. Oraingoan, honen inguruko museo bat sortu nahi du eta horretarako diru bilketa egiten ari da. Eta honen inguruan hitz egingo du. Eta beste alde batean, Unai Zabaletarekin egongo gara, gure zirkuko kidea dena. Gure zirkua Lesakan egongo da abuztuaren 30-tik irailaren 14 arte. Eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1512an, Lizarra erori zen Gaztelako armadarentzat eta errepresioa hasi zen. Urte batzuk geroago, 1906an, istilu larriak izan ziren Bilbon meatzarien greban eta 4 hildako izan ziren Setaresen. Egun berean baina 1954an, Maria Honecker sindikalista iraultzailea hil zuten naziek Varsovian, okupazioaren aurkako altxamenduan. Eta bukatzeko 2005an Gazatik atera zen Israel, 38 urteko okupazioaren ostean. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostiralean Harresien jaialdiaren barnean Ardatzak izeneko zirkua egingo dute O plazan. Ardatzak zirku ikuskizuna da. Proposamen honetan mugitzeko premiari buruz hausnartzen dute artistek. Zirku garaikideko ikuskizun hipnotiko honetan bi artistak diaboloarekin, akrobaziekin eta orekarekin jolasten dute. Iluntzeko 8etan O plazan izanen da emanaldia eta doakoa izango da. Igandean, Aire Zabaleko zinema egongo da Atarrabiako Bakearen parkean, Aita bizitza izeneko filmarekin. Joakin Mazon zuzendariaren gidaritzapean, Karra Elejalde eta Errik Auker dira komedia honen aktore nagusiak. Txef gazte eta handinai batek duela 30 urte desagertu zen aitaren ustegabeko bisita jasoko du. Jatetxearen etorkizunerako une larri batean iritsiko da dena hankaz gora jartzeko. Iluntzeko 10etan izango da emanaldia, doan Atarrabiako Bakearen parkean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, enpresek langileak bota ahal izango dituzte lanaldi egokituekin. Parekotasun legearen akats batek babesik gabe uzten ditu langile horiek. Epaia ez da zuzenduko legegintza egutegiak ahalbidetzen duen arte. Argazki nagusian, kanpamenduan parte hartzen duten haurrak ridilasko txaletean daude, begirale eta hezitzaileekin. Titularrean, auzotik mundura. 12 herrialdeetako 153 haur hartuko ditu San Jorge udako zentroak. Hori koloreko berrian, Pakito hilda, 85-86 ligan osasunako teknikaria izan zena. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroak arrisku taldeei gomendatu die tximuaren baztangaren aurkako txertoa jartzea. Beste alde batetik, 2 mendizale gipuzkoar hildira Montblanc mendia igotzen ari zirela. Jarraian, Ibarrola mezu katastrofista batekin itzuli da eta UPN-en izandako ukoak azaldu gabe. Gainera, foru gobernuak argien espedientearekin nahastea leporatu dio UPN-eri. Azkenik, autonomoi izapideak eta laguntzak eskuratzea errazteko Nafarroako plana. Beheko berrietan, batetik, Maria Jose Leoz 2024ko voluntarioa. Bestetik, Flamenco on Fire bihar hasiko da. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroan 13 pertsona hildira hegazkin istripuetan 2000 urtetik. Putreek 5 istripu hilgarri eragin dituzte urte hauetan. Duela urtebete suteak itzaltzeko hegazkin batek istripua izan zuen Noainen. Argazki nagusian, pertsona talde bat Zabalguneko base berriaren ondotik igarotzen ari da,
Monjardin kalean, Ahoiz kaleko Biribilgunearen ondotik. Titularrean 54 base txirrindula elektrikoetarako. Iruñeak egunero 1500 erabilera dituen zerbitzu baten aukerak zabalditu. Eskuineko berrietan, alde batetik UPNek akordioak egingo ditu PSN-erekin, Nafarroen onerako bada. Beste alde batetik murtxanten aldarkatua izan zen Manuel Romeroren hitzetan, esan dezaket abuztuaren 18an berriro jaio nintzela. Hau hil ala bizikoa izan da. Jarraian, Monterok ukatu egin du Kataluniak kontzertu ekonomikoa izango duenik. Goiko berrietan, alde batetik, Lizarrako udalak etaren biktimak gogoratu ditu. Bestetik, 1 milioi baino gehiago osasunarentzat Merinorengatik. Bukatzeko, Pakito hilda, arrastoa utzi zuen gizona. Gara egunkariaren titular nagusian, 26 eta 27 urteko 2 euskal mendizale hil dira Montblanken. Takul gailurretik jeisten ari zirela gertatu zen istripua. 2 hildakoak, Lezokoak eta Oiartzungoak dira. Beste mendizale bat bizirik atera da. Argazki nagusian, Bilboko aste nagusia daukagu. Titularrean, bide erdia eginda, festak erritmo bizian segitzen du Bilbon. Erdiko berrietan, alde batetik, hegaluzearen kanpaia kuotaren 41% bakarrik estaltzean zabaltzen da. Beste alde batetik, hotel sarrerak jaitsi egin dira, tarifa altuagoak eta etxe bizitzen igoera. Gainera, Israelek herri palestinarra gehiago sarraskitu eta zokoratzen du. Eskuineko berrian, Ramon Solaren analisia dugu. Ertzaina, aringarriak diren astungarriak eta iruzurrak direnak. Berriaren argazki nagusian, protesta egin zuten atzo Donostian eraso matxisten kontra. Ertzain bati egotzitakoa ere izan zuten gogoan. Titularrean, naizen hitzetan, garrantzitsuena da polizia batek ustez delitu bat egin duela, ustez lege iruzurra. Adingabe transexualen familien elkarteak uste du emazteari eraso egin zion ertzainaren kasuan arazoa ez dela Espainiako translegea. Ez zaio erreparatzen erreparatu behar zaion horri. Honen beheko titularrean, Gipuzkoako 2 mendizale hil dira Frantziako Alpeetan. Beheko argazkietan, pertsona ezberdinen banakako argazkiak ditugu. Titularrean, senideen bila. Herrialde arabiarretako gatazketan milaka lagun desagerrarazi dituzte. Honen goiko berrietan, alde batetik, senideak zaintzeko baimenak dituzten langileak kaleratu ahal izango dituzte gaurtik aurrera hegoaldean. Beste alde batetik, zahar eta udako seriaren 3. atala dugu. Gainera, historian aztarrika udako seriaren 3. atala baita ere. Goiko berrian, Palestinaren aldekoak dira Bilboko txosnaguneko dekorazioko mezu gehienak. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, adingabe bati jaietan egindako sexu erasoa salatu du Burlatako udalak. Erasoen aurrean, aktiboki eta irmoki erantzuteko konpromisoa berretsi du Burlatako udalak. Ostiralean, arratsaldeko 7etan, elkarretaratzea deitu dute erabateko babesa eta elkartasuna adierazteko. Eskuineko berrietan, goikoan, enpresek senideak zaintzeko baimenak dituzten langileak kaleratu ahal izango dituzte. Gaur sartuko da indarrean, parekidetasun legea akats tekniko batekin eta ondorioz, senideak zaintzeko 5 eguneko baimen berria eskatzen duten langileak babesik gabe geratuko dira. Parlamentuko jarduerari berriro ekin bezain laster akatsa zuzenduko da. Behekoan, Labeko Inko Iriarteren hitzetan, lan osasun ikuskaritzarako baliabide gutxi bideratzea bat dator enpresaria bakean uztearekin. Uztailaren amaiera arte Nafarroan 13.462 lan istripu jaso ziren. Gehienak arinak, baina 35 larri eta heriotza eragin zuten 13 ere badira tartean. Kaixo, lehen esan bezala, orain Eneko Bernaldo de Kirosekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi. Zuk Euskal Napar abizenak aztertzen dituzu, ezta? Eta Instagram kontu bat daukazu, baina oraingoan museo bat, kontu honekin museo bat sortu nahi duzu, eta diru bilketan zabiltza, ezta? Bai, hala da.
Instagrameko perfil batekin hasi nintzen, eta orain museo bat egin nahi nuen, eta horretarako crowdfunding bat egin nuen, diru bilketa bat. Eta noiz hasi zinen Instagrameko kontuarekin, nola sortu zen, ez dakit, hori bilatzeko nahia edo? 2019an hasi nintzen ikerketa batzuk egiten, nire herriaren inguruko ikerketa batzuk egiten, eta orduan hor abizen batzuk aztertu nituen. Eta informazio pila bat neukan, esan nuen, igual da momentu hau zabaltzeko. Eta orduan sortu nuen Instagrameko perfil bat, informazio hori jartzeko. Eta horrela sortu zen, hori partekatzen jendearekin, eta jarraitzaile batzuk hasi ziren eskatzen beraien abizenak, eta hola handitu zen. Eta gutxineka orain 21.000 jarraitzaile dituzu gutxi gora bera, ezta? Bai, hori da, Nafarroan eta Euskadin batez ere, 21.500 edo lako zer. Eta ze abizenarekin hasi zinen, eta zergatik horrekin? Hasi nintzen nire bikotearen abizenarekin, apezetxea. Eta zergatik Euskalduna zelako, nire hasteko nirea ez nuen jarri, nirea Asturiaseko abizen bat delako, orduan esan nuen jarriko du nire bikotearena lehenengoa. Zuhaitz genealogikoa egin nuen, berea, eta ikertu nuen nondik zetorren, eta hori izan zen lehenengo abizena jarri nuena. Eta nola da zure lan egiteko modua? Nola lortzen duzu informazioa? Batez ere egiten dut lan Euskadiko artxibo historikoarekin, Nafarroko artxibategi orokorrarekin, eta gero genealogia web horri batzuekin, adibidez mormoien web horriarekin, gero bataio eta ezkontza registroak dituzten web horriekin, eta batzutan ere liburu zaharrekin, ongi dokumentatutako liburu zaharrekin. Eta informazio hori kontrastatzean, bera da, informazio bera da, edo batzuetan kontraesanen batean erortzen da, edo... Ez, kontraesanetan erortzen baldin bada zeo zer ez du jartzen. Normalean, nik jartzen duan informazioa, konfidantzazko iturrietatik dator informazio hori. Dira, artxibo historikoak hori ongi dokumentatua dago, ez dira, askotan daude web horri, ez dira faltsuak, baina artikulu faltsuak ematen dituzten web horri asko, ez? Eta orduan horrekin kontu handia ukitzen dut, bai. Eta baldintzaren bat daukazu ikerketa egiteko momentuan? Bai, azkenean muga bat jarri behar duzu, bestela hau izango litzateke infinito. Orduan orokorrean ikertzen dituan abizenak dituzte 400 urte baino gehiago, hau da, 16. mendetik sortutako edo hemen dauden abizenak dira. Eta zenbat ikertu dituzu jada eta zenbat geratzen zaizkizu edo hori ezakizu? Momentuz gutxi gora bera 650 inguru ikertu ditut. Gelditzen zaizkit listan, gero daukat lista bat, eskariak direnak, 3.200 edo lako zehozer, baino esaten da hortikan 35.000 abizen baino gehiago daudela, Euskal Naparrak direnak. Orduan, gelditzen da bizitza osoa egiteko. Eta nola bateratzen duzu hau zure ohiko lanarekin? Nola da zure egun arrut bat? Ni goizetan nire lan egiten dut, informatikoa naiz, hezkuntza departamentuan, eta gero, arratsaldetan, asteburutan egiten dut ordu pare bat hartzen ditut niretzako eta ikertzeko. Liburuak irakurtzeko, interneten bilatzeko, gero mapak egiteko, eta hasieran hasi nintzen abizen bat egunero publikatzen astelehenetik ostiralera. Baina informazio gutxiago ematen nuen, orduan errazagoa zen. Pixkot gehiago bilakatzen dut informazioa, orduan egiten ditut 3 edo 4 astean. Eta ere 5 mapa sortu zenituen, ezta? Zergatik sortu dituzu hauek? Bai, hasieran egiten nuen dena mapa batean kolore desberdinekin, kolore bakoitzak mende desberdin bat zen, kolore bakoitza, eta gero ja egin nituen, orain egiten ditut 4 mapa, 16. mendea, 17. mendea, barkatu 5 bai.
16. mendea, 17. mendea, 18. mendea, 19. mendea eta gaur egun. 20. mendea ezin dut egin erregistro zibilan hasi zirelako bataioak erregistratzen. Orduan hori gelditzen zait utxune bezala, baina bueno, gutxi gora bere ikusten da zein den abizenaren bilakaera. Mapa bakoitza, bakoitzak esaten du mende horretan, ze herritan, o ze udalerritan zegoen zabalduta ikertzen ari naizen abizena. Eta abizen horiek, ezakit bilakaera bat jasan dute frankismoa eta gero? Hori nabaritu duzu? Ez nuke esango frankismoa eta gero baizik eta igual erregistro zibila hasi zenetik 1871 urtean, hor bai hasi zirela gauza raroak egiten abizenekin, zati batzuk galtzen ziren, baina, bueno, batez ere izan dira apaizen akatzen ondorioz sortutako abizenak. Urteetan, hemendeetan zehar ez daukazer ikusia frankismoarekin, baizik eta aurregotik jasten dira akatsak sortzen abizenetan. Eta esan bezala orain museo bat sortu nahi duzu, eta zein da honen helburua? Museoren helburua ez da ikertzea abizen bakoitza eta jartzea bere historia, baizik eta azaltzea nola sortu ziren abizenak. Izenak ere nahi dut azaldu pixkot izan duten bilakaera historian zehar, baina batez ere abizenak. Zergatik leku batzutan dira etxeen izenak, beste batzutan dira ofizioak, lanbideak, beste batzutan dira patronimikoak, beste batzutan herrien izenak. Araban zergatik daude abizen konposatu, Fernández de la Rinoa, Fernández de Ginolakoak, zergatik, zeuden ohitura batzuk hemen eta beste batzuk hemen. Kulturaren aldetik ikertzea abizenak. Eta zergatik museo bat eta ez ezakit liburu bat, dokumental bat? Bueno, behitu, orain dela asko etorri zen nire herrira tipo bat Uruguaietik, eta zen tipo bat bilatzen zuela etxe hau eta etxe hau eta etxe hau. Bere arbasoak pasatu omen ziren etxe horietatik eta nahi zuen bilatu gero. Denborarekin konturatu naiz, etortzen dela jende asko, bere erroen bila eta bere aitzindarien etxeen bila. Orduan, hemengoak gertu daukagu, museo bat, sortzen baldin badu museoa, eta gero kanpotik etortzen den jendea izango luke ere aukera bisitatzeko museo hori. Horregatik nahi nuen sortu museo bat fisikoa eta ikusteko abizenen historia eta zergatik, beraiek ulertzeko zergatik daramaten abizen hori. Horregatik. Eta pentsatuzu noizko egongo litzateke prest, non egongo litzateke? Bai, museo egongo da Goizuetarrian, Nafarroan, eta etxe emblematiko batean, hitzartuta daukat nagusiekin, izango dela etxe horretan. Orain, noiz ez dakit, azkenean diru bilketa hori ongi doa, orain dela gutxi hasi zen, eta dirua lortu arte dela ni behar dudan dirua museoa irekitzeko eta dena prestatzeko, materiala, alokairua eta ordaintzeko, ez dakit noiz bukatuko den diru bilketa, baina nik espero dut hemendik urte batera edo preste egotea bizitatzeko. Eta arrazoi baten bat dago herri horretan uste izateko? Ez. Bertan bizi naizelako, gaur egun, eta bai dagoelako euskal kultura oso potentea, baserrien aldetik, etxeen izenen aldetik, abizenen aldetik, orduan iruditzen zitzaidan leku polita. Eta Donostitik ordu bat 40 minututara, Iruñatik ordu batera, Gasteizetik ordu eta 20, iruditzen zitzaidan batez ere gertutasunagatik, ni egon barko naizela, egon barko naizelako. Eta nola doa diru bilketa, noiz hasi zinen honekin, eta momentuz nola doa? Honekin hasi nintzen urtarrian, urte hontako urtarrian,
hau da, 8 hilabete pasatu dira, gutxi gora bera erdia lortu dut. 4.700 edo 4.700, kasi 5.000. Espero nuen 2 urteetan edo, eta pixkot agudo doa. Orduan nik uste dut, beste 8 hilabetetan, 9-10 hilabetetan lortuko dudala, ja. Erritmo hau eramaten baldin badu. Eta zenbat behar duzu museoa lortzeko? Egiten egin dituen kalkuloak, gastu guztiak, diseinador de interiores bat kontratatu, material ez dakiz zer, eta gutxi gora bera 10.000 euro. 10.000 euro, hortik gero 1.200 dioz Ogasunera, Nafarroko Ogasunera, Hacienda Foral de Navarra, eta orduan beste horrekin. Eta segurazki nire dirutik ere jarri beharko dut, baina azkenean gehiengoa lortuko dut eta... Eta jendeak kolaboratu nahi izatekotan nola egin dezake? Beitu, nik daukadan web horria dela apellidosvasconavarros.es, hor dago pestaina bat dela museoa, eta hor jartzen du zergatik sortu nahi duan museoa, eta nola egin dezakeen pertsona batek bere doaitza proiektuari. Bizun bidez, transferentzia bankarioa, gero crowdfunding plataforman, badaude modu desberdin batzuk. Eta crowdfunding hori zer da? Crowdfunding da, zuk daukazu proiektu bat, adibidez jende askok egiten du, bere negozioa sortzeko, orduan zuk azaltzen duzu zure ideia zein den, eta jendeak aportatzen du edo doaintza egiten du nahi duen kopurua. Gustatzen baldin bazaio zure ideia, emango dizu, ematen aldizu 10 euro, ematen aldizu 50 euro, eta batzuk gustatzen zaie pila bat eta igual ematen dizute 1.000 euro, baina nire kasuan ez da gertatu, nire kasuan gehien eman dian pertsonak eman dit 100 euro. Zergatik gustatzen zaiolako, zu baldin maukazu proiektu bat eta gustatzen baldin bazaitu, zergatik ez bota dirua hor. Osa da, webgune bat ateratzen dela barrita bat horrela zenbat gelditzen zaizun. Hori da, hartzen da pertsentila o porcentajea, bai. Eta, bukatzeko, zer da espero duzuna proiektu honetaz? Espero duana da, ni saiatuko naiz ere Nafarroko kulturarekin hitz egiten, hainbat talde desberdinekin hitz egiten, Plaza Ola, Turismo, Zederna Galalur, eta saiatuko, ni berez, komplikatzen nahi naiz honekin, nik badukat lan bat, funtzionarioa naiz, eta nahiko eroso bizi naiz, ez? Baina gustatzen zein mundu hau, eta espero dudana da, hemendik urte batzutara, horretara dedikatzea. Nire funtzionario plaza utzi excedentzia batean eta probatu mundu honekin, izango dela zailagoa, azkenean ordu gehiago sartu beharko ditut, aste burutan lan egin, baina gustatzen zait pila bat eta ikusten du jendea pozik dagoela nire lanarekin, eta nire proiektuarekin espero dut hemendik urte batzutara hor lanean egotea eta jendeari laguntzea eta museoa irekia egotea eta horretaz bizitzea, ez? Eta zure intentzioa da, ezagit bizita giratuak egitea, eskolak bertara joatea, ikustera... Bai, oraintxe bertan ez daukat hori ideia hori buruan, baina bai komentatu didate, lagun batzuk, nire bikoteak eta bai, jubilatuentzat, gazteentzat, eskolentzat, bai, bizita, eta baita ere daukat horlako kutsu turistiko bat, nire lanean egin ditut bizita gidatuak bertan goizutan bertan, eta oso ongi atera dira, orduan, saiatuko nintzateke, pixkot turismo hori esplotatzen, ez? Ea daukan Instagrameko kontua bezain arrakasta, eta ongi joaten zaizun. Eskerrik asko, bai. Agur. Agur, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, eguzkia izango dugu lagun eta temperaturak gora egingo du barnealdean, eta bertako maximoak 28-32 gradu ingurukoak izango dira. Kostaldean, aldiz, apenas aldatu diren atzokoekin alderatuta. Haizeak ipar-mendebaldetik eta iparraldetik joko du, eta bizitu egingo da arratsaldean.
Haize horrek behe-hodeiak ekarriko ditu kantauri isurialdera eta tarteka baliteke zerua lainotzea. Iparraldeko hodei baxu horiek salbu, zerua garbi egongo da egun osoan. Goiza freskotik abiatuko da eta zenbat txokotan behe lainoarekin ere. Ostiralean udako giroarekin jarraituko dugu. Tenperaturak gradu pare bat egingo du gora kostaldetik gertu eta barnealdean gutxi aldatuko da. Baliteke zenbait lekuetan zertxobait igotzea. Zeruan goi-hodei batzuk agertuko dira goizean eta bero-hodeiak arratsalde gauean barnealdean. Baina oro har zerua urdina izango dugu nagusi. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da eta brisa altxatuko da arratsaldean. Berriz ere freskotik esnatuko da eguna. Kaixo, lehen esan bezala orain Unai Zabaletarekin egongo gara gure zirkuko kidea dena. Gure zirkua abenduaren 30ean Lesakara joango da eta han egongo da irailaren 14 arte. Kaixo, zer moduz? Oso ongi, oso gustora, eta eskerrik asko lehenik eta behin gonbidapen honengatik. Zuri tartetxo bat guretzako ateratzeagatik. Ez da duz, Nola sortu zen gure zirkua? Noiz, zergatik, nola elkartu zineten? Ni ez nion sortze prozesu hortan egia esan, baino hau Iker Galartzak, besteak beste aktorea bada, baina beti denik paiasore izan du da, eta beti bazen bere ametsa zirku bat osatzeana, ez da? Oso lotutan du da zirkuakin, beste zenbait zirkutan ere parte hartu izan du do, eta berak Poxpolo eta Mokolo paiasoak ziren bere garaien urte askoan indituela laun kuadrilla bat zen, hori sortu zuen, 20 urte ozen bate intzituen. Gero horre, zoritxarrez izan zen olako Poxpolo eta Mokolo, bietakoat Mokolo alegi hile egin zen, hor erabaki bat hartu behar zuen, eta Poxpolo eta konpainia bezala jarraitu zuen, eta ja bukaeran, gogoan dut nola azkeneko emanaldi berezi batzuk egin zituen Tolosan, Leidorren, eta ordurako edo emanaldi horitarako musika zuzenen nahi zuen. Orduan, detu gintuzten, hiru lau lagun, elkar zautzen ginenak lehendik txarangatan ibilitakoak ginerako, besteak beste inkansable txarangan, Mikel Lesakarra Ibon Tolosarratani, eta gero Jose Mendizabal Tolosarra bai horre teklatukin. Eta horren ginen hasierako harremana Ikerrekin, ezta? Eta jada berak bai burutan bazeuken zirkoan historia hori guzie eta bat eta beste. Orduan berak askotan aipatzen zuen bezala, ez? Berak zituen ahorroak hortara bideratu zituen, karpa bat ikusi zuen, zirko karpa bat ikusi zuen, internetez ez dakit non, Frantziatik haratago eta bat eta beste, aukera izan duzun, ekarri zuen, erosi zuen, ekarri zuen, eta hasi zen poliki-poliki montatzen hori guzie. Bai artista aldetik montatu behartzelako, ikuskizun ere montatu behartzen, baina gero infrastruktura guzi ere bai, eta jakin gabe nola funtzionatuko zuen, jakin gabe zirkuak ze harrera izanen dutezun hemen gurean Euskal Herrin, ez da? Jakin da, aurreneko zirku ibiltari euskaldun ez zela. Gu hotxutak geunden, eta segurazkire, zuek ere bai, ez da, guk izautzen ditugun zirkoak die, Frantziatik etortzen dinak, Italiatik edo zirko italiano, edo dena delako beste hainbat zirku, ez da, edo Holiday, Zirko Encantado, hemen, ikusten dinak, ez da, gurean. Eta gure herri txikitan ja, Frantziar estatutik etortzen den zirko txiki asko ere ezautu izan ditugu, ez da. Baino gure zirku bat, hemengoa, ez da, eta ibiltaria dena, eta bagoen dela hau 7. bira da, beraz 2018 amezketan hasiera eman zitzaion, lantalditxo bat osatu zuen Ikerrek artistekin, eta gero, banderi dagokienez, bertan, Ibon oroitzen naiz, gaur ere musikari dena Ibon Mendibil, bera nola dituzien, beste musikari bat ere behartzela, eta modu hortara sartu nintzen, eta modu hortara hasi zen martxan edo hasi zuen ibilbidea gure zirkoak, eta zorionez, ederki. Eta nola izan da bilakaera 7 urte hauetan?
Askotan hitz egiten dugu hortaz, amezketan hasi ginen zirko hartatik gaurdaino nola aldatu den, ezta? Aldatu da bai tamainuz, pentsa, lehen ginen karpa hori jadaztu erabiltzen, baizik eta bat haundigoa ekarri zuen Ikerrek, eta gaur eguneko karpa haundigoa da, jende aldetik ere jende gehiago gaude, ikuskizun aldetik bilakaera, nik uste beti gorantzko joeran joan dela eta bilakaera oso polite izan du do, artista aldetik, jenden aldetik, pentsa orduan ere, hasi ginen karabana bat igual edukiko ginen. Karabana bat edo bi, eta furgonetan bat artisten batena, eta hor moldatzen zen jendea lo itxeko, ezta? Asteburutan bertara joan, edo igual zirko barrun ere bai, koltxoneta bota, eta lekurik etzegoalako, ezta? Pentsa, zirko bat, kanpina handi bada. Eta gaur egun dozena bat karabana daude, 4-5 furgoneta, infrastruktura aldetik bat izugarria da, ez da bilakara handia. Eta lehen esan bezala, ikuskizun aldetik bai, bilakare oso politia izan dut, eta beti gorantzko joeran joan da. Eta zorionez, jendek hori nik uste ulertu dula, bere indula, eta horregatik momentu honetan gure zirkoan arrakasta hori ez, betetzearena, ze emanaldik betetzen nahi da, oinik ere, 7 urte ondoren. Eta zer motatako ikuskizuna egiten duzue? Zirku klasiko bada, ezta? Nik uste denetatik bada, kontorsionista bat badago, malabareak badaude, mago bat badago, aereoak daude, bai? Bai trapezioa izan, soka izan, aereoak daude, musika zuzenen dago, paiasoak ere badaude. Esan dut, ikuskizun oso, bai, nik uste kompletoa dela esanen nuke, disiplina desberdinak ikus daitezke, gero badaude, gu deitzen digun bezala gure zirkuko umek, ume gaztetxoak esanen dugu jara, hasi ginen oso umek zienak, ja, ezta, gorantzko joeran daude, 8-9, 15 urte, 16, hirukote mundial bat, egia esan, bereik ere beren saioa egiten du eta jendea jartzen da, aztoratzen da, eta nik uste oso kompletoa dela. Eta aukerak ematen dizkizo, hoxe, gozatzeko, nahiko aparre egiteko, emozionatzeko, ze bada gauze bat oso golitea eta oso kuriosoa jendea emozionatzen da. Emozionatzen da, momentu desberdinetan, bakoitzak bere terrenora igual eramanen du ikusten nahi dena, entzuten nahi den hori, ezta? Eta askotan emozionatzen da, eta nik adibide mordoska dauzke, baina gogoan dut, adibidetako bat gogoan dut, horre pertsona bat, laun bat, 70, ez dakit, 70 gehiago urte zituen gizonezko bat, nola bukaeran, negar zotinka, etorri zitzaizkun eskerrik asko ematea, eskerrak ematea, eta negarrez bera. Esanez emozionatu ina, izugarria izan da niretzat. Eta gu ere azkenen, wow, zer da hau, ez? Eta horrek zer suposatzen duzuentzako? Ederra. Eske oso zaila da azaltzea momentu hori. Ni goan dut, hola etorri zitzen gunen, ni eta lankideotek elkar behitu nuen, da begik betetak gini uzken ere bai. Jo, esan honek zer sortzen duen. Zer politia ez da, gu gustora egiten egan lan bat, ederra dena, ongi pasatzen duguna, errespetu dioguna, eta gainea, momentu hortan lortu ginen pertsona hori emozionatzea, pertsona horrek zeozer sentitzea berezie, karpa horren barrenen, orduta terdi, ordu 45 minutun, ez da? Eta hori ederra da. Eta eraberen zaila azaltzea guk zer sentitu ginen, ez da? Baina hori da, guretzat izan diteken saririk onena. Edo bukaren jendea etortzea eskerrak ematen egiten duzun lan horrengatik, ez da? Eta oso politia da, bai, zoragarria da. Eta nolakoa da zirku batean lan egitea? Ze, klaro ez da, zerbait, ohikoa. Ba, nik beti izan dut, nik orain dela 10 urtez nuen pentsatuko zirku baten lan ginen nunik, edo bukatuko nunik, ez da? Eta ala suertatu da, eta lana da. Kontutan hartu, emanaldi ez gain, zirkuan atzetik lan asko da, hola. Bai? Alegia, herritatik deitzen herritatik deitzen duenen aukera balin badago herritarren behar da, terrenoa ikusi behar da, terrenoa neurtu behar da, nolako terrenoa den balio digun edo ez, sartzen gan edo ez, infrastruktura aldetik argindarra, ura eta hori guztie bideragarri den edo ez,
hortik hasten da. Horri ikerrek lan izugarri egiten du, askotan beste lankide zenbaitekin. Hori dena diseinatu behar da, udarekin negoziatu behar da, eta gero ja hasten da ja, behin joan behar dugunen montaje osoa. Ze kontutan hartu guk egiten dugula dena. Bai montatu, egin behar din lan guzik banatzen ditugu, artisten artean, ez da zirku honek montatzaile batzuk ditula. Ez, denen artean guk egiten dugu, eta hori azkenean interesgarri da, ordu asko elkarrekin gaude, bere bada kontu bat askotan aipatzen dena zirkoetan eta holakoetan familia bat, zirko familia bat gala, ez da? Topiko bat izan ditik igual, minuzke hala da, ordu asko egiten ditugu elkarrekin. Eta ordu asko biziga elkarrekin, eta orduan montajetik hasi eta ja eman alditaraino, prozesu pentsatzen bateko prozesua den. Eta eta gero gauza asko ikasten dien, erkasun esate baterako, nizar dakit, zirku bat montatzen seguren ez nuen, edo nola lotzen den, zintxak nola lotzen dien, hiltzek sartu behar die, nizar dakit. Eta gauza asko ikasten die, ez da? Eta birak zenbat irauten du? Bagun maiatzen hasi, eta hilbeltza urtarrile inguru hortan erregei ondoren edo bukatzen dugu. Tarten, abendun, egiten dugu olako etenaldi bat, egun batzuk deskantsu bat hartzeko, baina hortxe izaten da maiatzetik urtarrilera bitarteko denboraldia izaten da, eta asteburutan aitzen ga, emanaldik asteburutan. Abuztun egiten dugu ostegunetik igandera, eta gainontzeko hilabetetan ostiraletik igandera, 4-5 saio izaten die astebururo. Eta biran ez zaudeten denbora hori, zer egiten duzue prestakuntza lanetan zabiltzate, beste lan bat duzue? Denetatik dago. Badago hemen zirkuan lan egiten dunak. Eta gero, eta ez dugu aipatu baino, gure zirkuak badauke zirku gune bat ere Tolosan. Lehen aipatu dizuten karpa txiki hura, Tolosan dago, eta han zirku gune bat dago. Eta urten zehar, han eskolak ematen die, zirko eskola ematen da, gure artistake haitzen die eskolak ematen, zirko eskolak ematen, eta gero denetatik dago, badago ere bai, ni esate baterako zirkoan haitzen naiz, esatari ere ba naiz irratin haitzen naiz, badi beste laguntzen bat ere irratin haitzen dinak, edo irakaslerienak, edo bestelako lan batzutan dabiltzeanak, ezta? Eta orduan, hola uztartzen dugu alden bezala, zirkoa eta gure lana, edo bertan ere lan egiten duenak bertatik bizi di ere bai, eta... Eta emanaldia beti berdina da, edo aldatzen joaten zarete? Saiatzen da urtero zehozer berrikuntzak sartzen. Kontutan hartu Euskal Herri txikia dela. Adibide bai jarriko dizut. Espainiarra estatuen dabilen zirko bat, jozan, emanaldi horrekin egin ditzake urte zenbait. Espainiar estatu azkenen hiri eta herri asko daolako, eta aukera hori ematen diolako. Euskal Herri txikia da. Orduan, guzaiatzen ga urtero, detaile txiki batzuk berritzen, artistek beren numero hori berrikuntza batzuk sartzen, guri dagokionez abestitan abesti berri batzuk sartzen, dekorazioa tarteka aldatu, eta hori guztia egiten dugu bai. Eta oain arte betire, alaxe jaso duguk, ongi funtzionatzen du eta hortan jarraituko du. Eta biran zaudetenean nola da egun arrun bat? Biran gauden nola egun arrun bat. Bere, esate baterako, larun bat. Larun batek goizen emanaldirik ez balin badauz, eta arteka igual eguerdiko 12 izaten da emanaldi eta atxalden beste bat. Ez beti. Baina emanaldirik ez da honen larun baten goizen, goizen jaki, bakoitzai egitzen da, bere dutxa, edo bere kirola, edo gozaldu lehenik eta hori oso garrantzitsu. Artistak beroketa lanak egiten ditue, artistak diot, zehozer fisiko egin behar duenak, orduan beren ordu pare bateko beroketak egiten ditue, beren saioko, mantendu behar du, beren disiplinak gogorrak die, fisikoak die, orduan hori egunero beren lana egiten du. Eta gero, zirku baten egia da badaola ere bai zerrein, manizar dakit, bonbila batzuk funditzu die orgoien eta aldatu behar die,
Edo hautsi zaigu, ez dakiz zer, hori konpondu behar da, sarrera, takila iriki behar da, edo furgoneta pasatu behar da, herri honetan, esan ez, gaur emanaldia da hola, eta beti badago zerrine. Orduan, goiza hortan joaten da gutxi gora bera, gero bai guztaren zaigu aperitibo txiki bat egitea, ez da, zer hartu, herri hortan, horrek ematen digu herritarrekin harremanetan jartzeko aukerare bai, eta gero bazkaltzea, han zirkoan bertan badugu kamioi bat sukaldea dena, eta orduan badugu sukaldari bat edo beste, eta horre, elkarrekin bazkaldu, eta gero dena jaso, hor txandak egiten ditugu, garbik eta txandak, zen edote otorduen ondoren nork jaso behar duen dena garbitu, hor txandak egiten ditugu, eta gero atxalden siesta txiki bat egiteko aukera ematen balin bado, batzuk egiten du, bestek ez, eta gero emanaldia. Eta emanaldia zazpitan balin bada, ja atxaldeko lauterdik, bostetarako ja martxan hasten gadenak. Artista bere ja pistan daude beroketak egiten, estiramentuk egiten, dena prestatzen, gero makillaje eta janzkera eta hori guzik egin behar ditue, bitxarten batzuk palomitak egiten nahi die, takinan ere jendea dago, gero gure kasun musikari prestatu jantzi, eta ja zazpi bost gutxi, ja hor guztien da horako, eta azten da emanaldia. Noiz ensaiatzen duzu, denak batera ensaiatzen duzu, edo bakoitzak bere emanaldiaren partea ensaiatzen du, nola egiten duzu? Bai, hor bada, artista bakoitzak bere numera edo proposatzen du, ezta? Zer egin dezaken edo zer egin nahi du. Gero emanaldi edo numero horreri musika ere jarri hartzaio, bai? Orduan gurekin ere harremanetan jartzen da, eta nola ze musika jarri, ze abesti jarri, eta horrekin osatzen da nola baita numero hori, Eta gero entsaioak, norberak bere entsaioak egiten ditu, behin noski, gero elkarrekin ere entsaiatu behar dugu. Kasu honetan, musikariekin entsaiatu behar du artista horrek, edo musikoak artista horrekin. Tempoa eta denbora eta nola den, eta zer egiten duen, eta berak ere dena sar dezan abesti hortan, ezta? Eta gero badi denak elkarrekin egiten ditugun hainbat bukaeran txaribari ditzen digun hori, edo sarrera nola egin behar dugun, nola hasiko den, hori denak entsaiatu behar die, ikerrak azaltzen dizkigu, eta hoxe, iker da horre zuzentzen duna, eta hoxe, eta entsaiatu, eta gero ja behin da berrizin, eta ja udara ez dena, emanaldikin. Eta nola ikusten duzu zirkuaren egoera hemen Nafarroan eta Euskal Herrian, orokorrean? Badaude zirku eskola bat edo beste, gurean, zorionez. Zirku esan bezala ibiltari edena, ezta? Eta Euskaldune gurea da, Euskal Herri guztien dabilena, baina zirku disiplina beste formatu batzutan ere badago, ezta? Egie da, eta nik ez dautu dotenagatik azken urteotan edo zazpi urteotan, badi beste hainbat herrialde askoz ere barneratugoa, askoz ere, nola esan denuke, bai diru laguntza aldetik, bai prestigio aldetik, bai dena, askoz ere Frantziar estatu bat, zirku pila badagoan, bai? Katalunian zirku asko ondu dare bai, historikoki, eta bueno, nik uste baina Euskal Herrian ere hasi dela berriz zorionez, eta nik uste gure zirkoak betire ale hori jarri diola horreri hemen gurean, ez? Eta jartzen nahi dela. Eta orokorrean gutxiesten den zerbait dela uste duzu? Nik gaur egun ez nuke esanen, denetatik izanen da. Bai gertatzen da, eta guainiken oso kuriosoa da, eta zorionez esan behar dut, gure zirkura jende heldu asko etortzen dela. Eta hori zoragarria da. Guri asko esan digute, guke hobeki pasatugu gure umek baina, eta umeko oso ongi pasatzen da, baina jende larri, jende helduk asko zero hobeki pasatzen da. Eta bai bada hori, nire gertatu zait ingurune bai lagunekin ez, ez du hurbildu gustatuko zaizue benetan, bai, ez dugu umerik. Eta? Zirkoa denentzada, adin guztitarako. Hasi umetatik eta 100 urte bitarte. Adibide pile bat ditugu, jende oso heldue. Bida, oan dela gutxi, ez dakit zein herritan zen, ez dakit Lekeition zen, nik uste Lekeition zela, goando nola etorri zitzaien emakume bat edo horien bertan igual,
esan ez bai, mineske gure amak, zirkura etorri nahi duela horrekin dago. Eta nik bai, bixe, 86 urte ditu. Eta hortxe egon zen, eta emakume atera zen, zoriontsu. Ez badu beste adibide bat oso berezie, behin familia bat joan zen, ba hori ez da, beren gurasoekin, gurasoa juna montze oso heldu zien, eta ospatu behar zuen 50. urte urrezko ez daiek, bikote horrek. Eta familia osoa pentsatu, seme alabak, bilobak eta joan ziren, eta berak esaten ez, gu, mizaitik nahi joan beharren, etorri da zirkora, atxuna monekin zirkoa ikusi eta gero bazkaltzea guaz. Planazo, ederra. Eta atxun horrek, nik ez dakit inoiz zirko bat ikusi zuen. Desde luego, aspaldi joan ez, eta ateratzen txoratzen ere bai. Eta horretik diot, oainiken bada, igual umekin bakarrik lotzen duen horik, eta mezu da ez. Jende zirkoa, gure zirkoa bera, jende helduntzat bada, umentzat ere bada, baina jende helduntzat ere bai. Eta gero eta gehiago ikusten nahi ga, gazte kuadrilak, nola joaten dien plantxo batein, iuntzein joa, zirkotik atera, eta gero aparitara. Baina gero eta gehiago, eta pasatzen du, zuk imaginatu zu, jarrera horrekin bali mazuaz, kuadrilean, guazen zirkura, venga, zirkura guaz, kuadrilean, jiji, jaja, han palomita batzuk hartu, urpiskoak, zerbezatxat, izaten da, eta izer, jiji, eta oso zongi pasatzen du, eta hori gero eta gehiago ikusten nahi ga. Gazte kuadrilak, jende heldue, eta zoragarri da, umei deusek endu gabe, Eta lanbide moduan nolakoa da? Osa, nahi dut, beste lanbide bat, osa, ez da lanbide ohiko bat, jendeak nola hartzen du hori. Esaten duzunean, zirkoan lan egiten dut. Bai, lanbide guztik du ditue bere gauze, esango nuke, atseginek onak, bere gauze malkartsuak, ez da, nekagarri nahi bali magozo, denak. Zorionez, egia da, ederra da, berezi da, zirku baten lan egitea. Batetik, lantalde kozkorra da. Eta egiten nahi izan hori oso ederra da jendentzat. Jendek ongi pasa dezan. Jendek ahaztu dezan ordu terdin, ordu irula eta 45 minutun zirkotik kanpo mundu honetan gertatzen dena, zehaztu egiten da. Hor sartzen da eta wow. Eta hori oso politia da, jenden irrifarra, jenden farra, jenden malkoak ikustea, oso politia da, beraz, lanbide bezala oso eskertu da. Lehen esan bezala, lanbide guztietan bezala daude momentu onak eta ez hain onak. Baina pertsona guzti ditugulako. Zu gaur hemen zaude, oso pozik, eta bihar igual, ez dakizera arrazo bengatik, ez zaude hain hemen. Baina, berdin eman behar dozo, ezta? Eta gero lanbide honek badauke, igual beste lanbide zenbaitek ez duena. Eta da, Euskal Herriko herri asko ezagutzen ez ditunak ezagutzen nahi gala. Eta horrekin batera bertako jendea, gure egonaldik 2-3 astekoak die. Orduan ja, ezagutzen dozo zirku ondoko tabernako jendea, zerbitzarik, nagusie, panareiko okine, hori erosi behar dugu, edo dendara joan eta olako harreman bat sortzen da, herriko jendekin ere harremana sortzen da, eta 7 urteotan, aztuzun imaginatzen bat lagun inditugun. Eta horren adibide da, lagunetako egiteko zenbat, batzuk Orion bertan, Diman bertan, Elekeition bertan, gero etortzen die, zer dakit, ez dakit non gaude, eta igual etortzen die laguntzea. Asteburu pasaratu zuekin laguntzea, eta laguntzen ditzen die gurekin, edo Orion Lekeitiotik etorrezien, eman dela gutxi Lekeition egonga, Lekeitiotik etorrezien, eta bisiten eta berriz emanaldi bera ikustea, bisitak ditxarren, ez da? Orduan, harremanak sortzen dit, eta oso politia da hori. Eta hori ere, gure zirkoak ematen digu. Eta nola aukeratzen dituzue herriak? Normalen, herri deitzen du gure zirkoa. Bai? Iker zerrenda luze bat dauke, aseginenetik gainea, Eta gero, denari erantzun bartza egin, denetara ezin dugu iritsi. Eta gero, denetara ezin dugu joan. Hasieran aipatu dizkizuten arrazo behingatik. Terrenoa, lekue, sartzen gan edo ez, non kokatu eda hon. Eta hori, joan garela oso herri txikitara,
eta ederra, ze hori gustatzen zaigu. Eta Ikerrek beti izan du, ez? Ikerrek beti hori azpimarratzen du, herritik gero hor ditugu gureak die, eta aukera balin badago, infrastruktura gure hori guzie behar den bezala jartzeko, joanen gara. Edo lurraldetasunare kontutan hartzen du. Probintzitan saietzen gaten eta neotzen. Igual aurten ez ez dakit, iparraldera joanen. Baina iaz izan ginen, Maulen, ez da? Edo iaz ez ginen Araban izan eta aurten Gasteizen hasi dugu bira, orduan saietzen ga. Probintzi guzik hartzen ere bai, azkenen gurea delako, gure zirkoa delako, eta denen zirkoa izatea nahi dugulako, ez da? Izenare horregatik Ikerrek ere uste asmatu zula. Jendek berea senti dezan zirkoa. Gure zirkoa, hau gurea da, askok esaten digu, emanaldia bukatu, eske, hau gurea da. Gure hizkuntzan, gure jende hau, eske, hau ederra da, ez da? Eta herriak errepikatzen dituzue? Osea, Lesakan adibidez egona zeineten? Ez, Lesakan ez, beran egon ginen, bai, gaina, por cierto, oso ederra izan duzen berako egonaldi, Eta Lesakan lehenengo aldia izanen da. Lesakan hasiko dugu 30 uste dut, ez da? Ostirala da 30? Bueno, bai, nik uste, bai. Eta, horre Lesakan ere, gaina, por cierto, sarrerak oso ongi saltzen nahi die, eta horrek aurretik ikustea sarrerak nola saltzen dien, zoragarri da. Eta, baten guandiken aukera balin badu, badakizu, sarrerak gure zirkoa.eus, eta hortxe daude, Eta gero takilean ere uzten ditugu batzuk, beti. Takilean uzten ditugu sarreratxo batzuk, ondoko lagun batek iritsi ez delako edo ez delako moldatzen internetez, eta aukera hori izan dezan. Beraz, Lesakara lehenengo aldi izanen da, Bortziritara ez, esan bezala beren izan ginelako, eta Bortziri, Malarreka, Baztan inguru hori moitzen den, eta ongi pasatzeko aukeratxoa hartzen du. Eta Iruin herrira ere zatozte, ez? Bai, guri gertatzen zaigure bai, askotan zailiten zaigu epe luzeko erantzun bat ematea, bai? Aldatzen dielako, arrazobe askongatik, esate baterako, hasiera baten Iruin herrira urri aldera etorri behar ginen. Baina festa batzuk ditan dielako ez dakin nun eta badakizer, gu festetan normalen ez du festa dien herritaraz gai baten. Badelako nahikoa festa. Orduan, hor Tetris bat egin behar da, eta baina dena ongi biden, aurreatu dezaket, dena ongi biden, azaroan Iruin herrin honen gara. Eta Iruin herrinetan ausartuko naiz esatea, hortxe. Burlata eta Rabi, hor bada aukeraz banaiz parajeitxo bat enter zementerioz izena duna, ez da? Uste dut? Hortxe, azaroa ingurun dena ongi biden hemen izanen gai Iruin herrin, eta pozik ze Iruin herrira gustora etortzen ga. Ja bada 2 urte igual etorri gabe, guri gustatzen zaigu Nafarroa urtero bisitatxoa teitea. Lehen urten ere izan dugu Arbizun esate baterako edo Tafallan, aurten izan bezala Laizter Lesakan izanen ga, eta gero azaroan Iruin herrin Antsoainen 2 aldiziona gara, lehen urten ez ginen etor eta urten jatokatzen zen, eta azaroa inguru hortan, adi egon, gure zirka.eusek beti jartzen da horre gure egutegie, eta azaroa inguru hortan dena ongi biden betire Iruin herrin izanen ga bai. Adi egongo gara. Zongi, bai hoxe, urbildu, ongi pasango duzu. Eta hona, azkeneko galdera, nola espero duzu bira hau bukatzea? Bukatzen balin badugu hasigan bezala, pozik, txoratzen. Zer, egia da Gasteizen hasi ginen, Gasteizkoa ederra izan duzen, emanaldi guztik bete-beteta, eta gauza bera gertatu zitzaigun, Arrigorriagan, Azpeitin nire dena bete-bete, Lekeition, Orion gauze bera gertatzen nahi zaigu, eta bukatzen nahi da eta emanaldi guztik bete-betek daude. Lehen esan dizuen, Lesakaragoaz, guanik ez gaioan, eta ja sarrera mordoska saldu die. Beraz, hola jarraitzen balin badu,
hasigan bezala bukatzea zoragarri litzeke. Eta bukaera, hoxe, urtarri aldera dena ongi biden ikuste izanen dela. Normalen gustatzen zaigu Tolosa ingurun bukatzea, zirkugunea Tolosan dago, eta zirkuko artista zenbait ere tolosarrak die. Muñedo Tolosatik sortu zen, Iker bertakoa amezketakoa Tolosarare ala da eta bertatik sortu zen, eta pesta handi bat bezala bukatuko da. Saiatzen gara, nik uste emanaldi guzik, pesta handi bat izan ditezen. Baina bai, bukaera hortxe izanen da, eta baina asko falta da, baina emanaldi asko falta da, irrifar, parrasko, malko zenbait ere izanen die, beraz, gozatzeko aukera asko ditugu. Zer, aipatu behar dut guk ere gozatzen dugula. Bueno, Unai, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Plazerra izan da. Eta ea zer moduz joaten den geratzen den bira. Eta ia gure zirkuko karpan elkar ikusten dugun, Hori da. Adi honen naiz. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.